Nik nire egunerokotasunen sare sozialakola gehien bat erabiltzen ditut Instagrama, TikToka eta WhatsAppa. Egia da gehien bat WhatsAppa jendeekin komunikatzeko eta harremantzeko. Instagrama ez eta hainbeste erabiltzen, baino baita erabiltzen. Eta gero ja aspertzen naizenen edo entretenitu nahi dut edo kotilloa oziosten nahi dut pizteko TikToka erabiltzen. Eta hor sartzen naiz eta derrepente pasa zait ordu bat eta ez enteratu egin. Ez dakit zuek zein sare sozialak erabiltzen dituzuen gehien bat? Egunerokotasunen WhatsAppa beti, azkenen kontaktu neteko jendeakin da, harremanetan neteko. Hoi bai, baina nik usteet ez zetela hainbeste erabiltzen TikToka bezala. Porque ya, mezklaukat entre TikTok eta Netflix eta HBO. Porque ya denbora asko pasatzetela gustatu ite zait, etxeko gauzakiten honen hola fondon zehazten zute, orduan beti serie, pelikula bat hola. Eske denbora pia pasatzen zait igual, bideoak ikusten, desaten, ostra, ordu bat pasatzen zait. Nahi. Ez que hortako preparauta. Bai, atzeko zinun berez dala ez da iniz bukatzen orduan. Hori da, beti da, oso ze konsumitzeko. Ez da Beti da, iteizuna. hori da. Eta zeu moztezune artea. Baina, klaro, zeu moztezune arte igual le pasaz eskitu ordu erdi, ordu bete, o igual 3 ordu. Eta konturau. Mobilen erabilera fenomeno erdi berria izanik, oraindik asko dugu jakiteko luzerako eraginen inguruan, ez? Bai osasun mentalean, bai fisikoan, bai ongizatean, bai gizartean antolamenduan, ez? Oraindik asko dugu ikusteko zentzu hortan. Bai, orain txertan badakigu mugikorek badutela paper oso nagusia kontrol sozialean adibidez, badutela paper oso nagusia sozializazio prozesuan, ez? Eta genero rolen berezketan, eta sexua bizitzeko moduan, auzi politikoak bizitzeko eta adierazteko moduan.